Behin sailkatu eta bereizi ondoren, hondakinak etiketatu behar dira. Etiketatzea, bigarren jarraibidea denez, atal honetan erreferentzia egiten zaio berriro hondakin toksikoen etiketatzeari. Europar Batasunaren 1262/2008 arauaren arabera. CLP izenekoa, zailkatze, etiketatze eta ontziratzearen inglesezko siglen akronimoa da. Araua, 2009ko urtarrilaren 20an, sartu zen indarrean, sustantzia eta nahastura kimikoak zailkatzeari, etiketatzeari eta ontziratzeari buruzko Nazio Batuen sistema orokorraren irizpideak Europar Batasunaren legedian sartzeko asmoarekin, nazioarte mailako bateratzea lortzeari begira. CLP arauaren helburu nagusietako bat da, zehaztea sustantzia edo nahastura batek arriskutsu gisa zailkatu beharreko propietateak dituen. Propietate horiek identifikatu eta sustantzia edo nahastura horren arabera zailkatu ondoren, identifikatutako arriskuak jakinarazi behar dira etiketaren bidez. Era berean, sustantzia eta nahastura arriskutsuen hornidura segurua ziurtatzeko ontziratzeari buruzko xedapenak ere ematen dira, gero azalduko ditugunak. Atal honetako ideia garrantzitsuena, hondakin arriskutsuen ontzi guztiak era egokian etiketatuta eta identifikatuta egon behar dira. Hondakin arriskutsuak ez direlako jasoko, dagokien identifikazioa eduki ezean. Etiketa jartzea oinarrizkoa da hondakina berehala identifikatzen delako, eta berarekin loturiko arriskuaren inguruko informazioa ematen diolako erabiltzaileari eta kudeatzaileari. Gardenki honetan adibide gisa UPVHEuren formatua duen etiketa erakusten da. Hondakin toksikoak kudeatzen dituen enpresarekin batera prestatu da identifikazio etiketa hau, Unibertsitateko Segurtasun Aholkulariaren ikuskapenarekin. Aurrerago ikusiko dugu zehaztasun gehiagorekin. Etiketa bakoitzaren atalak banan-banan aztertu baino lehen, era egokian etiketatzea zer esan nahi duen ikusiko dugu. Zuzen etiketatua egotea, ontziaren edukia zehaztea da. Hondakin bakoitzaren izena eta kodifikazioarekin, eta kasu bakoitzera egokitzen den arriskugarritasun piktogramarekin, eta ekoizlea eta kudeatzailea identifikatu behar ditu ere. Ekoizlearen identifikazioan datu hauek adierazi behar dira. Enpresa ekoizlearen datuak, unitatearen erreferentzia zehatza, izena, gakoa edo antzekoa, hondakinaren arduradunaren izena eta ontzia betetzen zer datatan hasi eta amaitu zen. Gardenki honetan, UPVHEun erabiltzen den etiketa baten zetasunak ikus daitezke. Hondakin ez halogenatuena, azpitaldekoa. Ikusi alduzuenez, alde batetik, hondakinaren identifikazio datuak agertzen dira, urdinez idatzita. Hoien artean, nabarmentzekoak dira, hondakinaren izendapena, kasu honetan disolbatzaile ez halogenatu gisa izen zailkatu da, Europako hondakinen zerrendaren kodea eta hondakinaren deskribapena, kasu honetan 140603, bestelako disolbatzaileak eta disolbatzaileen nahasturak. Identifikazio kodea, aurreko moduluan ikasi da kode hau. Gogoratuko dozuenez, hondakina karakterizatzeko eta identifikatzeko moduari buruzko informazioa ematen du, eta hondakinaren gaineko kontrola errazten du, sortzen denetik amaierako helmugan arte. Arriskugarritasun piktograma, kasu honetan hondakin zukoi bat da. Onu zenbakia, hondakina identifikatzen du salgai arriskutsuak errepidez garraiatzeari buruzko ADR araudiaren arabera. Oso garrantzitsua da etiketaren oharren atala, bertan egokitze edo manipulazio lanetarako, biltegiratzeko eta garraiatzeko lagungarria izan daiteken informazioa eman behar da. Hondakina kudeatzen duen enpresari buruzko datuak, kasu honetan Suez, hondakin arriskutsuen kudeatzaile izateko baimenaren zenbakia adierazita. Zentro ekoizleari buruzko informazioa, saila, posta helbidea, harremanetarako datuak. Eta hasierako biltegiratze data zehaztu behar da, ontzi horretan hondakinan lehenengoz isuri diren eguna zehaztuz. Data horretatik aurrera, indarrean dagoen araudiaren arabera, 6 hilabete ditugu enpresak kudeatzaileak hondakina eraman arte. Garrantzitsua da adieraztea, kudeaketari ekiteko nahita eskoa dela hondakinen ontzi bakoitzak etiketa bakarra izatea. Batzuetan, produktu baten jatorrizko ontziak
erabiltzen dira hondakin arriskutsuak berriz ontzi berean sartzeko. Beti ere, ontziak homologatuak badira eta produktu hori eta hondakina bateragarriak badira. Kasu horretan, unibertsitatearen hondakinen etiketa jarri aurretik ontziak duen etiketa kendu behar da. UPV atzeun erabiltzen ditugun etiketen beste adibide bat ikusi daiteke gardenki honetan. Etidio bromurua edo berarekin kutsaturiko materiala. Aurreko adibidean bezala, alde batetik hondakinaren identifikazio datuak agertzen dira, urdinez idatzita eta hoien artean nabarmentzekoak dira hondakinaren izena, kasu honetan etidio bromurua, kodea eta hondakinaren deskribapena 150202, zurgatzaileak, garbitzeko zapiak, arropak, sustantzia arriskutsuez kutsatua. Identifikazio kodea, hondakina karakterizatzeko eta identifikatzeko modua adierazten du, eta horren gaineko kontrola errazten du, sortzen denetik amaierako helmugara arte. Arriskugarritasun piktograma, kasu honetan, toksikotasun handiko hondakin bat da. Onu zenbakia, hondakina identifikatzen du, salgai arriskutsuak errepidez garraiatzeari buruzko ADR araudiaren arabera. Eta oharren atala, bestalde, zentro ekoizlea identifikatzeko datuak ematen dira, berdez idatzita, eta hoien artean, hondakinak kudeatzen duen enpresari buruzko datuak, zuez, eta dagokion hondakin arriskutsuen kudeatzaile baimenaren zenbakia, zentro ekoizleari buruzko informazioa, saia, posta helbidea, harremanetarako datuak, eta biltegiratze datak ontzi horretan hondakinak lehenengoz isuri ziren eguna. Azken adibidea, laborategiko erreaktibuena. Ikusten duzuenez, formatua errepikatzen da.